gentiek favorito moden ipitxezkun, da gu hori presiño punto bastante alto egaz. Nire buruagaz nintzen egon gustora, neban jolastu ondo, eureko oso ondo ibilzien, eta, galden genuen da aurrea betxu dira. Kirolari munduen egune dauz, eta baten txarto jolasti arren, ez behar dure, aurrera betxu dira. Aurrengo partido beste bat izen bida, estrategize klaru dekogu. Ez da lehenengo partido moduen urtzkenen pila labiziko partidua da urentzako bai, eure pepresino uka be. They not like us, they not like us, they not like us.